Ez gara konturatzen zen nolako sortea dugun, etxetik gertu gure baserritarrek eskaintzen dizkiguten elikagaiez gozatzen dugulako. Gertuko produktuak, urte sasoikoak eta kalitate handikoak. Programa honen bidez, gertutik ezagutuko ditugu eta haien eguneroko bizimodua ikusiko dugu baloratzen ikas dezagun. Jakiz jakin! Gaurko Jakiz jakin programan honako hauetaz hitz egingo dugu. Tokiko produkzioak hurbileko elikagaiak kontsumitzeko aukera ematen digu baserritik mahaira ekartzea. Produktu horiek baloratzen ikasteko, zuzenean hitz egingo dugu gure ekoizleekin, haiek tokiko produktua nola definitzen duten jakiteko. Bertako produktua izango litzateke hemen bertako baserrietan ekoizten dena, ezta? Bertako baserrietan ekoizten dena, baina nire ustez baita ere ekoizpen hori nola egiten den kontutan hartu beharko genuke. Bertako produktuen izango nuke Euskal Herrin ekoiztutakoa hartuko nuke bertako produktu bezala, betire lurrai lotuta eta dendatan eta saltzeko lekuk teteken aldan gertuena ekoizten den produktuak. Leku bateri lotutako produktua bezala definituko nuke, bai bertako lehen gaiakin egindakoa edo lehen gaia bera. Eta leku bateri lotuta dagoenez, ekoizpen mugatuko produktuak direla. Nik Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroa barrun sartuta ekoizten den guztia bertako produktutzat joko nuke eta iparraldekoa ere bai. Ez dakit, gure kulturarekin, gure izateko erarekin, gure baserriekin herri honetan ekoizten dena bertako produktua da. Gure baserritarrek kalitate handiko eta urte sasoiko produktuak eskaintzen dizkigute. Orain, ezagutuko dugu eskaintzen dizkiguten produktuen aukera zabala. Guk esnetako behiak ditugu, beraz esnekiak egiten ditugu guk. Kate osoa guk eskuetan dago, bai zelaiak zaindu eta kudeatzetik hasi, ganadua etxean jaio eta bertan ume egindakoak, eta gero horren ondoren noski, baita ere behar dugu ondo elikatu gure animaliak, ezta? Animaliak ondo elikatu, etxeko belarra eta bertan jaten duten, zelaietan jaten duten belar hori da batipat jangai edo lehengai nagusia, behi jaten dutena, eta hortik lortzen dugu kalitatezko esne bat. Gazta, Idiazabal gazta, ketua, naturala, eta beste variable batzu pasta prensatuetan, ez? Azal naturalekin, diversifikazio bat, gehutzako esplotazio bezala onua dakarrelako, baina baita ere eskola bezala aukera emateko beste zenbait jendei ikasi eta ikusi dezaten produktu berriak. Guk ez ditugu esnia, esne gaingabetua, erdi gaingabetua, jogurrak, mantekila eta gazta zabalgarria. Guk 36 urte damazkigu esnea ekoizten eta esne horrekin jogurre naturala eginez. Gipuzkoako bertako produktuen eskaintza nik uste dut dala aberatsa. Aberatsa ez behar bada kopuru aldetik, eta behar bada esaten da uste deguna baino gehiago dagoela, baina aberatsa da kalitate aldetikan. Produkturik onena lortzeari begira ekoizteko modu asko daude. Eta gure ekoizleek ekoizpen ereduak azalduko dizkigute eta zergatik egiten duten horrela eta ez beste modu batean. Gure ekoizpen eredua, gurea da baserri txiki bada eta azken batean daukagu egiten dugun eraldaketa ere ez da kopuru handikoa ez da, azken batean neurrikoa da oso. Eta ereduri zergatik, gure arbasoek nolabait beraiek erakutsi ziguten, beraien jakinduri guztia, eta guk hortik ikasi dugu nola lan egin behar dugun. Azken batean, naturarekin bat eginda, errespetuzko jarduera bat, ingurua zainduaz, animalin ongizatea kontutan hartuaz, eta hortik gero produktuak eraldatu, ahalik eta produktu hoberenak kontsumitzailei eskaintzeko.
Eredua betiko baserri tradizionala edo hortikan gatoz, eta duela 8 bat urte edo pixkat egin genduna izen zen, eredua pixkat aldatzen hasi ginen. Bertako janaria gehiago sartu, behian kopurua jaitsi, eta pixkat junginan aldaketa batekin. Eta gero jungea, gero eta gutxiego, salmenta zuzenen sartu ginean behi gutxiego, eta pixkat produktu naturalagoa, janari naturalagoekin eta etxien ekoiztutakoa iaia eguneko dut. Orain dela 36 urte, gurasoak hasi zian baserriari releboa emanez, garai hartan esnea zentralea ematen zen, eta pentsatu zuten esneari balore erantsi bat eman behar zitzaiola, benefizio batzuk edo eduki nahi izan baldin bazian, ez? Azkenean esnea zentralea eramanez, prezioa zentrala jartzen du eta beti beraien menpe egongo ginak bestela. Eta orduan pixka bat salmenta zuzenaren apostua egin genuen eta jogurrak ekoizten hasi ziren. 2016an bukaeran, 3 anai arrebok ere hartu dugu familian erreleboa eta hortxe segitzen dugu orain arte ikasitakoarekin. Nik uste dut baita ere eredu ugari dauzkagula, ez? Ni beti esaten dut, inor ez dago sobran sektore txikie bat da, konsumitzaile asko daukagu, ekoizleak ez horren beste, eta denok gera beharrezkoak. Familia enpresak dira, naturari lotuak, garai berrietara egokitzen direnak teknologiarekin eta belaunaldi askoren jakinduriarekin. Jakin nahi dugu nola antolatzen duten bere lana eta familiako zenbat lagunek laguntzen duten zeregin horretan. Bueno, familiko lagun asko egoten gara. Gero laguntzaileak baditugu familian. Gaude semea eta ni gaude, eta gero beste 2 pertsona ere, beste 2 langile ere bai badaude, eta gero familiako beste guztiak. Nola antolatzen garen? Goizean hasten gara, alde batetik batzuk ikuluan, semea ikuluan normalean, eta ni esnetegian, beste norbaitekin. Eta beste norbait baita ere joango da, esnea eta esnekiak eramatera, ez da, dendetara eramatera. Horrela hasten dugu eguna. Orduan, ikuluko lanak egin batera hasten gara baita ere esnetegian, eta horrela banatzen ditugu lanak, nola baita ere, semea ikuluan, gero esku bat bota behar baldin badu esnetegira etortzen da, eta esango nuke denon artean egiten ditugula lanak. Gu gaude egun osoan anaia eta ni, egun osoan bertan, eta gero emaztea ere bai, beak gehiago egiten du repartoa, eta komerzializazioa ibiltzen du, eta baita ere jogurrak egiten eta zaian. Eta ganaduekin anaia eta ni, eta gero koinatua ere esku desente botatzen dugu. Pixka dana familin zatzea. 18 pertsona igea lanean gure enpresan, eta horietako 3 anai arreba, eta gero aita ere gurekin ari da lanean, naiz eta jubilatuta egon, jubilazioan aktiba edo formatuan ari da lanean. Eta gero lana gure banatzen dugu, bai ikulua dana, gero elaborazioa eta banaketa, eta gero administrazio lanak. Nik uste bertako baserritar eta bertako ingurunei laguntzeko bide bat dalako, eta azkenen produktuare sanoa eta garaikoa goten dalako, batez. Gustatzen zait behidatzea nun zer daun, eta bauzketzea fijo batzuk, produktu fijo batzuk eusteitutena beti ekoizle berdine, baina bestela gustatzen zaita kanbiatza pixkat. Erostetena azkenen etxen behar duen produktu erosten dut, eta atentzioa ditzen behar zuztu zerrek bai pikatzezu, baina bestela beharrezko gauzak eusteitugu. Eskaintza zabala dau, baina nik uste dut bertakoa falta dela asko, zergatik dau azkenen industrialare asko dau. Eta bertako falta die asko, askotan bertako getortzen die eta ez duelako saltzen igual, ez?
lehen esan da, prezioa juten dalako jendea batez ere, baina gaztan aldetik badar, ardi gazta ekoizten duna, behianak, hauntzena ere badagoain, eta eskaintza azkenen badau. Baina industriala sartzen dela arazoa nik hori ikusten da azokan. Produktu bakoitza desberdina da, inguruaren, jasotzen dituen zainketa berezien eta gurasoengandik seme-alabengana pasatzen diren trikimailu txikien ondorioz. Gure baserritarrek beren produktuak zerk bereizten dituen kontatuko digute. Oso kalitate honeko esnea daukagula, ezta? Hori da guk lortzen duguna, egiten dugun lan egiteko moduangatik, baita ere ematen zaien elikagaiengatik, animali ematen zaien elikagaiengatik, eta gure esnea da oso aberatsa solidoetan. Bati bat proteina oso aberatsa da. Behi arraza ere flebikak ditugu, frisoi batzuk ere bai, baina flebikak batipat edo flebik eruntz goaz behintzat, eta arraza horrek dauka solidoetan oso aberatsa da esne hori. Eta gero, azken batean, esne hori gero da bai jogurtak egiteko, izozkiak egiteko eta eraldatzeko oso garrantzitsua du proteina hori, altu hori izateak oso garrantzitsua da. Kalidadia izango nuke bat, eta bestia, gaur ematen dugu mimuak ere bai. Ibiltzen deun behiai ematen dugu jana kalidade honekoa, geuk kontrolatzen duguna, eta egiten dugunare mimuekin. Eta horren gertutasunakin freskua, produktu freskua. Guk uste hasiera batetikan ere gure ganauan arraza desberdina da, ez dugu frisonakin lan egiten, baizik eta bron suiz arrazarekin. Horrek eragiten dio esnea kalidade desberdinekoa izatea, bai proteina maila oso altua dauka eta kalidade honekoa, alimentazioare asko zaintzen dugu eta orduan lehen gai desberdin bat daukagu, eta hori da, desberdintasun hori da, gero jogurrean jendeak eta bezeroek eskertzen dutena. Gure baserritarrek beren produktuak baserrietan edota eskualde bakoitzeko azoketan eskaintzen dituzte eta garai berrietara ere egokitzen dira online salmentaren bidez. Zuzenean ezagutuko dugu nola merkaturatzen duten produkzioa. 3 esne makina ditugu, Lazkaon Beasainen eta Ordizian, eta hor esne pasteurizatua saltzen dugu, baita ere denda txikietan ere saltzen dugu, polsetan saltzen dugu baita ere esnea, eta gero jogurta eta izozkiak eta gasna zabalgarria baita ere denda txikietan saltzen dugu, eta gero beste zati bat saltzen dugu eroski eta behemetan ere. Gero baita ere inguruko jatetxeetan, tabernetan baita ere, esan nahi dizut, batipat inguruan zentratzen gara. Gure Bailaran edo Tolosa, ez dakit, oso modu gertuko distribuzio bat daukagu, oso gertuan ibiltzen gara. Denda txikik, jatetxe batzuk ebai, eskolak ebai, zaharretxen bat ebai, eta gero baita ere, hemen azpitin, hemengo makina hau geurie da, eta bertan dazkeu 24 ordutan nahi duena gazteko. Zuzenean banatzen ditugu, egunero 5-6 furgonetateatzen dira banaketa egitera, badukate behaien ruta eta autobenta formatu egiten dugu denda txikietara edo ondietara ere joaten gara, eta bertan saldu danarekin osatu egiten dugu eguneko pedidoa. Gero badukagu ere online bitartez saltzen dugu ere, baina hori oso gutxi da. Aukera desberdina daude, supermerkatuak, azoka, bertako azokak, herritako azokak, online salmenta, kontsumo taldeak, aukera desberdinak daude, baina aurrea begira, nik uste klabea dela jende gaztearen eta etorkizuneko jendearen konportamentuetara egokitzen jakitea. Ohiturak aldatzen dijoaz, azokak ere ez dira orain dela 50 urteko berdinak, azoketara dijoanak ere ez, eta guk jakin behar dugu horre bilakaera hori ondo egiten. Baina
Benetan baloratzen aldugu eskaintzen dizkiguten produktuen kalitatea eta tokiko produktu bakoitzak eskatzen duen lana eta dedikazioa? Orain jakingo dugu zer iritzi duten ekoizleek gure balorazioaz. Bai, askotan zaila gertatzen da zure produktua ezagutaraztea. Hori asko kostatzen den gauza bada. Eta nik uste, momentu honetan iztueta baserria edo iztuetako produktuak merkatuan pixka bat kokatuta daudela esango nuke, ezta? Oraindik asko daukagu egiteko, baina nik uste pixka bat ezagunak direla, iztueta bezala ezagunak direla, azken batean ikusten dugu jendeak baloratzen duela eta hori da azken batean behar duguna, ezta? Guk egiten dugun lan hori eta produktuak baloratzea, dudarik gabe. Sensibilidade bat daukan personak konsumitzen ditu gure produktuak, hori dudarik ez da. Kontzientziatutako jendea esango genduke dela gure konsumitzailea. Ni uste baietz, gero eta gehiago ari dela hartzen hortaz. Ni uste leheno prezioa gehiago behitze ziuela eta oain ibal kalidadiai eta geukiten den lanare baloratzen duela. Bakie, honi bai inguru giroa eusteko da bai zeien baserretara behar diela eta orduan jendia da kontzientziatzen bertako produktua gero eta gehiago zehatzea, eostea. Nik uste 36 urte amazkigula eta azkenean urteen poderioz jendeak apreziatzen dula, ez? Bestela ez liguke erosiko. Eta azkenean hor oso garrantzitsua da kalitatezko produktu bat egitea, produktu ezberdin bat egitea eta konstantzia, ez? Konstante izan behar da horren beste urtetan bezeroai konfiantza hori emateko. Nik uste dut Gipuzkoako gizartia naturarekiko eta ingurugiroarekiko eta sentiberatasun bat badaukala, baina oso modu partikular baten dauka. Bertako jale onak gea, jatun onak gea, ondo jatea gustatzen zaigu eta badakigu zer dan kalitatezkoa eta zer ez dan ere bai. Baina hori esan da, horren atzetik modu bizkat difuso xamar batean badakigu baserritarra daudela, natura eta paisaia eta daudela, baina ez dut uste behar adineko kontzientzia hartu da daukagunik, edo behar bada hartuta daukagu, baina igual ez zaigu gehiegi interesatzen aitortzea ere, ze aitortuko bagen nuke benetan preste egongo ginake ahalegin ekonomiko gehiago egiteko hortarako ere ez. Eta bidaiatze gustatzen zaigu, beste gauza asko gustatzen zaizkigu, kirola egitea, gimnasiora jutia, eta orduan askotan pentsatzen dut bertako produktua izaten dela autu horiek egiterakoan lehena sakrifikatzen, ez? Eta esfortzu ekonomiko horregin ordez esaten dugu, bai, elikagaietan ondo jate gustatzen zat eta gehiago ordaindu beharko nuke, baina aukeran gutxixo ordaindu eta badukat beste zerbaitetarako dirua, ez? Eta hor nik uste kontzientzia askoz gehiago areagotu behar daukagula, bai. Dena azkar eta ahaleginik egin gabe lortu behar duen gizarte batean bizi gara. Horrek oso urrutik datozen eta modu industrialean tratatutako produktuak aukeratzera eramaten gaitu. Gure ekoizleek egunez eguneko zeregina ezagutzen dute eta beren produktuen aurrean dugu jarrera begien aurrean jartzen digute. Nik uste iritzi positiboa duela. Gertatzen dena da, alde batetik iritzi positiboa eduki dezake, baina beste alde batetik ikusi behar da zenbatek kontsumitzen duten bertako produktua. Hori beste gauza bat da. Ez du koinziditzen dagoen iritzia, gero dagoen konsumoarekin. Nire ustez ez du koinziditzen horrek. Gizartea, nik uste asko utzitea egon dela. Bertako produktu ez du baloratu, dana diruei behitu jo, beste ze bat, baina nik uste ari dela konturatzen, bertan ekoizten denan kalidadea datorrela eta horrekin osasuna jokuden nola dagoen, ari dela kontzientziatzen horrekin. Nik uste gehoz eta kontzientzi maila handiagoa dagoela, baina oraindik asko falta dela. Eta guk bai alde hortatik lan nahi degula, azkenean baserriari balore gehiago emateko. Nik uste orain arte
balore oso gutxi eduki dula, bai baserriak eta bertan egiten den lanak balore gutxi ez dagoela onartuta ez, zenbat lan egiten duen bai mendia garbi mantentzen eta ingurunean, eta horri buelta bat eman bertzaiola eta jendea gerturatu baserrira azkenean eta ikusarazi zenbat lan dagoen bertan. Erakundeen eta gure baserritarren aldetik, gu kontzientziatzeko hainbat urteren ondoren, gutako asko tokiko eta urte sasoiko produktuak baloratzen hasi gara. Egia alda hori. Orain, gure ekoizleen iritzia ezagutuko dugu. Bai, goranzko joera egonda, gu duela 5 urte hasi ginen jogurtakin eta izozkiekin. Eta gasna zuria duela hilabete batzuk. Orduan, bai, gure aldetik behintzat ikusten dugu goranzko joera nabarmena izan dela. Eta nik uste dela, ematen dugun konfiantzarengatik, ez da, konfiantza, gertutasuna eta produktua noski daukan kalidadea. Bai, aldea handi eta bati bat ni uste Azpeitin indan lanakin, elikaguneko denda hortan produktu guztiek bertako egotean horrekin, dena leku bertan, dena bertako produktua eta jendia horrek asko kontzientziatu duela hortikan zeratzen, eta guri salmentako kriston zera lagundu horrek. Jendia probatzeko dena bertako egotiekin zera hundi. Bai, azken urte hauetan, egia esan gure produktuen kontsumoa gorakada bat izan du. Kontsumoaren aldeko lan handia egin da, eta nik uste bizkanaka kontzientzia hori sortzen nahi dela, eta azkenean hori bertakoa eta ekonomia zirkularra baten alde ere. Bertako produktuen kontsumoan gorakada bat, nik uste dut gertatzen ari dela, gerotak sensibilitate gehiago dagoela eta uste dut baietz, igotzen ari dela. Dana dela, kontutan eduki behar dugu, guk ekoizten duguna, kontsumitzen denaren portzentai oso txiki bat dela. Baserriko produktua industrialarekin konparatzen dugunean, ohartzen gara oso gauza desberdinak direla. Jakin dezagun zergatik uste duten gure ekoizleek beren produktuak aukeratzen ditugula. Ez dakit. Gertutasunagatik nik uste izango dela. Gertu gaudelako, produktu freskua eta goxu ere, esan beharko dugu, ez? Kontsumitzaileak nik uste gaur egun jende askok ezagutzen duela gure produktua, gustatzen zaiola, kalidade ezberdin bat daukalako, bai behi arrasa desberdinak agulako, alimentazio desberdina eta asko zaintzen ditugulako gauza txiki horiek, benetan kalidade on bat emateko. Eta hori da nik uste kalidade on hori jendeak nahi duena. Eta gero beste kontu bada, gure jogurrak ez duela gehigarririk. Esnea eta fermentuak bakarri ditu, eta orduan hori jendeak ere gehoz eta gehiago eskertzen du, produktu ez prozesatua izatea. Bertako produktua konsumitzen duen batek zergatik hautatzen du bertako produktua eta ez besteak, nik uste dut denak ez dutela motivazio berdinaren gatikan egingo. Batzuk egingo dute, bertako produktu asko zobea delakon eta punto. Lumagorri bat erosten duenak, oilasko lumagorri erosten duenak, beste dozein oilaskorekin garbi dago asko zobea dela. Eta behar badan norbaitek erosiko du, ahora begira, aho zaporeari begira, hobea dela ikusten du lakon. Eta gero beste batzuk daude kontzientzi gehiago daukatenak eta esaten dutena. Hobea da, osasuntsuagoa da, eta ekarpen zabalago bat egiten ari naiz, ez? Orduan, nik uste pixka danetik handagoela. Tokiko eta urte sasoiko produktuek kalitate handiagoa eskaintzeaz gain, gure aztarna ekologikoa murrizten dute eta gure kultura, ingurunea eta ekonomia mantentzen laguntzen dute. Baina gizarteak ezagutzen ditu onura horiek?
Zer iritzi dute horri buruz gure ekoizleek? Bueno, nik ez dakit zenbateraino, kontziente garen. Orokorrean galdera egiten baldin baduzu mundu guztiak erantzungo du jo noski baietz. Baserritarrak egiten dute lana, alde batetik oso produktu onak ekoizten dituzte, ingurua zaintzen dute, guzti hori lan ezberdinak egiten dituzte, nolabait ere landa eremu bizi bat daukagu beraiei esker, hori normalean erantzuna hori izango litzateke, ezta? Eta oro har edoin hori ere eginda galdera, erantzuna hori izango litzateke. Baina gero nik ez dakit zenbateraino diran kontziente. Azken hamarkadetan, gero eta gutxiago gara baserrian lan egiten dugunak, gero eta baserri gehiago ari dira izten. Eta horrek, joera horrek horrela jarraitzen baldin badu, hemendik oso urte gutxitara ez dago hemen baserritarrik. Ez dago baserritarrik. Eta nik uste bai neurriak hartu behar direla, oso urgentea da neurriak hartzea, hori gertatu ez dadin. Nik ez dut katastrofista izan nahi, baina denok ikusten dugu zenbat gazte datozen baserrira, zenbat gaztek jarraitzen duten beraien gurasoen lanbidea edo zenbat berri datozen. Orduan, datu horiek hor daude, eta hori ikusitan ikuste oso urgentea dela hor esku hartzea eta gauzak aldaraztea. Gutxi. Egin izan ditugu zenbait konsumidore taldeekin olako eztabaidan bat edo fokusen bat edo, eta zenbait jende pentsatzen du gauzak eta belardiak eta bere sortzen diela. Eta beti egon izan diela eta berti berdin jarraituko dela. Ez dut entenditzen eremu horietan kudeak eta baten bat emandala edo ematen nahi dela eta kudeak eta zenbait baserritarren, bai zale, hartzain esker eta basozainei esker daukegula paisai bat, paisa bat landua esan nahi dut. Parke naturalak esaten digutenean hemen dela, guk esaten dugu, parke natural bat ez dela. Hau dela, territorio humanizatu bat, zenbait langintzakin eta personaien lanen esker daukeon paisaia. Hori da la asignatura pendiente. Nik uste gero eta sensibilizazio gehiago badagola horren inguruan, hori oso txikitatik eta hezkuntza mundutik egin beharreko zerbait da, kontzientzia hartzeko produktu baten atzetikan gauza asko daudela. Gazta baten atzetikan dagoela hartzai bat, paisaia zaitzen duena, ekologiari eta ingurugiroari ekarpen izugarri bat egiten diona, eta gazta ahora sartzen duenean, ez dela gazta bakarrikan ahora sartzen nahi, baizik eta gauza asko, ez? Eta gazta bat erosten duenean gauza asko erosten ari dela. Nik uste dut horrendikan urrats asko eman beharra dauzkagula. Gure baserritarren etorkizuna gure esku dago. Eskaintzen dizkiguten produktuak baloratu behar ditugu eta denok irabazten dugula jabetu. Ondoren, haien produktuen etorkizuna nola ikusten duten jakingo dugu. Kalidadea mantentzen baldin badu, nik uste bertako produktuen kontsumoa goranzka joango dela eta geroz eta jendeak aprezio gehiago izango diola bertako produktuari. Hori goraka. Goraka indarrez gaina sartuko da uste. Nik uste zea txarranak eman ditula eta hemendik aurrera goraka joango dela. Nik etorkizuna handia ikusten dio bertako produktuari, merkatu potentzial handi badukagulakon eta sensibilizazioa gero eta gehiago dagulakon. Eta esan detena erronka da, kalidadeko produktua egiten jarraitu, sektorea egituratu, estrukturatu, ze jakin behar dugu merkatuan gutxiengo batzuk eskaintzen. Estrukturatu estandar kalidade gutxiengo batzuk eskaintzen, eta kopuru gutxiengo batzuk ere eskaintzen. Da horrek eskatzen du sektorea estrukturatuta egotea. Ezin dena da gaur badaukat eta bihar ez daukat hori, ez? Jendea kontsumitzaileak
behin fidelidade hori irabazten duenean, eskaintzeko bermea eduki beharko genduke produktu horiek. Etorkizuna markatzen die politikoak, ez? Eta politiko nahi baldin badute etorkizunean bertako produktuak balion gehiago, balioztea eta martxan jartzea badute zenbait aukerak, zenbait politika egiteko. Esate bateako, Frantzien, zenbait eskualdeetan behartuta daude zenbait jatetxek, zenbait eskolak eta hori, 130 produktua izatea bertakoa, ez? Noiz iristen dien olako politikakona. Positibo izan nahi nuke, eta ni normalean positiboa naiz, ezta? Eta nik uste bertako produktuak etorkizuna badutela. Baina lehen aipatu dudan bezala, neurriak hartu behar dira. Neurriak hartu behar daude, neurri urgenteak behar ditugu. Askotan telebistan eta azken egun hauetan behintzat badago olako mugimendu bat, ezta? Labelaren inguruan, konsumitu zazu labela, bertako produktuak, ez da. Nik uste hori haratago joan behar dugula oraindik. Inguruan ditugu, pentsa zenbat eskola, zenbat haur dauden. Haur horiek asko eta asko jangeletan gelditzen dira bazkaltzen. Eta guk esaten dugu, badirudi guk akzesorik ez dagoa gola hortara. Orduan, garbi dagoena da, politika aldaketa bat egon behar da, eta hori administraziotik eman behar da. Azken boladontan badirudi keinu batzu badaudela, baina keinua baino gehiago behar ditugu, zentzu hortan. Eta hori izan liteke irtera bat, eta gero, noski, kontsumitzailea, ez da? Kontsumitzaileak jabetu behar du, hemen gaudela, zer lan egiten dugun, denon implikazioa behar du horrek. Eta ez dago besterik, ez dago besterik. Hortik pasatzen da, gure produktuak etorkizuna edukitzea eta baserritarrak bertan mantentzea. Erantzukizun handia dugu gure baserritarrei aurrera egiten laguntzeko. Beren produktuak kontsumituz gure aztarna ekologikoa murrizten dugu, kalitatea irabazten dugu eta gure kultura eta ekonomiari laguntzen diogu. Eta hain gertu ditugu